esaten dute historia irabazleek idazten dutela. Arabanun hor galtzaileek idatzi dute historia. Eta nola idazten dute historia, eta esan dut hor euskaldun jator batek gaztelaniaz. Unos 300 hombres eran suficientes zertarako eta Karlomagnoren ejertzito hori egurra emateko. Bueno, gure herriari buruz mito eta ipuin eta alegi eta elezarren artean kontatu izan du da. Gure herrian oso garri daukagu, hemen, Txindokin, Txindokiko dama, Basajaun, Olentzero, olako mitoak oso barneratuta dauzkagu. Baina oso gutxi dakigu oroar gure herriaren historiari buruz. Ez da zalantzan jartzen, Baskoiak izan zirala, eta ez Arrazenoak, ez Arabiarrak, Baskoiak izan zirala Karlomagnori bataila hori irabazi zioten. Baina beti fokalizatu egiten da bataila bakar batean. Hori izan altzan Baskoiek Frankoei irabazi zioten bataila bakarra. Pues badirudi ezetz, hori baino gehiago ere izan zirela. Honi buruz, gauza asko kontatu izan digute. Eta normalean kontatu izan digute mito eta elezaharren artean sartuta. Etzan izan batalla bat, 768an bakarrik. 768an egurra eman zitzaion Karlomagnori, dena onartzen dute. 812an beste bat izan zen. Eta 824an beste bat. Tartean, matxinada, borrokaldi, haundiak izan ziren. Zeintzun artean, historia kontatu dutenak, kaso honetan galtzaileek, kontatzen dute, hor, kuadrilla batek, 300 lagunek, eman ziotela egurra Karlomagnoren ejertzitoari. Baina, 300 lagunek, irabazi bazioten, momentu horretan, Europako ejertzito haundien ari, ez ziren edonolako 300. Asko behar zuten izan. Arabiarra sartu ziren ziztu bizian. Peninsula osoan zeharkatu zuten 3 urtetan. Zeharkatu esan nahi du lurrak irabazten. 711an sartu bali maziran egualdetik, 714an Zaragozan zeuden. Eta 716an Iruñan. Horrak azor, Zaragozatik Iruña datozte, eta bestaldetik, Mediterraneotik gora egiten dute. Musulmanei lehenengo batalla irabaziko diotenak izango dira Baskoiek. Eta nun, eta Toulousen. Behin honen dago, Toulouse, han, Ozitanean. Baina ezke, Baskoiek araño iristen ziren. Eta Eudonek hor irabazi ondoren, Arabiarren tropak jo ziren Frantzialdea Poitiersaraino. Nun geratzen da Arabiarrak Ebroraino bakarrik iritsi zirala? Ez, Arabiarrak goraino iritsi ziren. Eudon abiatu zen Poitiersaldea eta Karl Marter errege Frankoa batu zitzaion Arabiarrei irabazteko. Eta Karlomagno izango da bere burua izendatuko du Akitaniako errege. Eta hemen dago beti kontatzen den horregako batalla. Karlomagno Akitanian sartzen da, Akitania hartu egiten du, Europako ejertzitorik handienak hartzen du Akitania, eta Akitaniako errege izendatzen du bere burua. Eta hor dakagu 816an Frankoak daudela gure lurraldean jaunda jabe. Baina beste horreaga bat dago. Horreaga bi edo horreaga hiru, inkluso. Beste horreaga bat dago. Karlomagnoren biloba, Pepin lehenengoak, Karlomagno beraren jugada errepikatzen du. 784an. Eta bere ejertzito frankoekin sartuko da
horregatik Iruñako bidean. Eta lagundu ingo diote bi konde aragoiarrak, Ebro eta Aznar. Aznar hori klasori da, esango da Aznar, baina hoien laguntzen diote. Baina baskoiek ere badaukate aliatuak. Eta baskoien aliatuak izango dira banukasitarrak. Eta banukasi azken batean da islamera bihurtutako, komenentziz, bihurtutako leinu edo familia indartsu bat. Kontrolatzen zutenak Moncaio aldetik, hau da Nafarroko herribera, Ebro ibaian gora, kontrolatzen zuten Errioxa guztia. Eta hor dago Inibaritzaren figura. Berriro ematen da batalla. Hemen ja ez dute esaten hartzai kuadrilla bazenik. Ez da posible. Behin eta berriz Karlomagnoekin aurre egitea hartzai kuadrilla batek. Eta hemen irabazi egiten dute berriro baskoiek. Eta hemen 1824ean baskoiek erabakitzen dute nazka-nazka eginda daudela. Iparraldetik frankoak, hegoaldetik arabiarrak eta mendebaldetik asturiarrak, denak lurralde honen jabe egin nahian eta beti borrokan. Hau, irabazi zutenez, baskoiak erabakitzen dute erresuma bat eraikitzea. Eta izendatzen dute Inibaritza errege. Baina ez da monarkia kontu bat. Garai horretan, bai asturiarren, bai frankoak, eta naiz eta kalifa izanarekin, estruktura bera daukate inguruan dauzkaten erresuma. Zer egiten dute euskaldunek? Baskoiek kopiatu egiten dute erresumari. Eta orduan, izendatu egiten dute errege bat, Iruñako erresuma txiki hori, batalla horren ondorioz, sortuko den erresuma txiki hori, zabaldu egingo da. Eta zabaldu egingo da, hasiera batean, baskoiak bizitokia zaukaten leku hortan bertan. Hasierako mapa haiek eta oraingo mapa, milagarren urteako mapa honek, antzeketosun handia dauka. Eta orduan, hor baskoiek egiten dutena da, antolatu. Antolatu erresuma bat. Zer da erresuma bat? Ba, erresuma bat lehen eta orain, da, estadu baten pareko antolaketa osoa. Erresuma bate dauka errege buru bat. Bueno, estadu buru bat, esan dezagun, erregea. Ez da demokrazia, 1824ean, ez da demokrazia posiblea. Erresuma da sistema. Errege bat dago, gorteak daude, zergabilketa dago, ejertzito bat dago, legeak daude, eta hoien denak propioak dira. Beraz, hori da estadu bat. Izenak izen, garaiak garai, anakronismoak anakronismo, estadu bat hori da. Eta baskoiak hori egitea erabakitzen dute 1824ean, iraungo du 1620 arte, eta erabakitzen dute Europaren aurrean horrela antolatzen. Hori da Karloman hori, ez batalla bat, baze, hori da Karloman hori hasitako borroka horrekin, euskaldunok hartu zuten erabaki soberanoa. Gaurko perspektibatik, eta esango nuke memoria historikatik, historia perspektibatik, memoria historikoa perspektibatik. Horreaga, guk gaur egun ulertzeko da gizartean edo soziologian edo esaten den oroimen lekua. Oroimen lekua. Oroimen lekuak dira, zera, estena tokiak, historiaren tokiak, ez? Ba, memoria transmititzeko eta gordetzeko diren tokiak. Holako tokitan gordetzen da memoria hori, ez? Beste adibide batzu jarriko dizkizuet, ba, ulertzeko. Gernika, hor daukazue, bombardeak eta Arbola, Gernikako Arbola, Gernika da memoriari lotutako toki bat. Picassoren kuadroa ere horrekin doa, ez? Eta guretzat da erreferente bat. Beste plano bate, ba, bueno, Amaiur, Noain, holako tokiak, ez? Euskera ere, euskera bera, naiz eta toki fisiko ez izan, baita ere da oroimen lekua. Hor memoria gordetzen da eta nolabaiteko identitatearen ikurra edo transmititzen da. Bakizue, frankismo garaian gobernadore zibil batek agindua eman zuen hilerrietatik
lapidetatik eta euskera kentzeko, zergatik. Bueno, hori ez zen mezu subversibo eta ez zen mezu problematiko, baina erakusten zuen han euskaldunak, euskalduna zeudela, euskera zegoela, eta hori debekatuta zegoen frankismo garaian, ez? Zergatik, hor, identitate bat, memoria bat transmititzen delako. Jarriko nuke beste adibide bat, baina kontrakoa. Tokia ez dagoenean, memoria galtzen da. Adibidez esan dut, ez? Amaiur da memoriaren toki bat. Baina 1200ko konkistaren aztarnarik ez dago. Ezabatu da, eta Gipuzkoa, Araba, Durangaldea eta hori, konkistatuak izan zirenean, ez dakigu nun, ez dakigu olako erreferentziari. Eta erreferentzia ez dagoenean galtzen da. Ba, zentzu hortan, Orreaga da, oroimen lekua. Hor klabea, ikusi duzuen moduan, klabea da ze esan nahia daukan. Eta klabea da gatazka, nire duzez, gatazkaren esan nahia ulertzeko Iruñakin lotu behar degula. Eta hor dago klabea. Iruña ez mendia. Guk Iruña geneukan garai hartan hiriburua. Gerra edo borroka eman zan, lehenago Frankoek Iruña suntxitu zutelako. Gero hortik aterako da Iruñeko erresuma. Beti Iruña. Ikusi duzu, gero ere esaten dena, ez? Bai, kasualidadez, hartzai batzuk eta ez dakizet. Kasualidadez, behinik esan duen moduan, kasualidadez ez. Behin eta berriro. Zazpireun eta 1718an lehendabiziko garra batalla izan bazan, urrengoa, urte batzu berandago, 1812an, Pipino el Breverekin, gero 1824an, etengabe. Horrek esan nahi du, baldintzak hor zeudela. Baldintza objektiboa, baldintza historikoa. Bazegoen populazioa, bazegoen hiria, bazegoen garapen ekonomikoa, militarra, eta bar, eta bar. Orduan ez da kasualidadea, hortik gero ateratzea olako gertaera politikoa eta sortzea olako erresuma. Euskaldunen erresuma, Iruñeko erresuma, hori da klabea. Eta hortik ulertu behar dugu. Nero ez hori da, Orreagaren esan nahi historiko edo memorialdetik berreskuratu behar deguna. Euskaldunak historian hori baino lehenago ginen, bai, herri bat, mendian zuden, ba, basati batzuk, klan batzuk, famili batzuk, horda batzuk, askotan agertzen dira euskaldunak, Pirinotatik jaitsi ziren eta arrasatu egin zuten, Garonaraino, lurrak eta ganadua eraman zuten eta lapurtak, beti hola, horda bezala jarritan. Ordura arte euskaldunak erromatarren gaiak hor geunden, agertzen da. Ager Baskonun, Saltuz Baskonun, Baskoiak hor daude, euskaldunak hor daude. Baina ez gara herri politiko bat. Ez gara sujeto historian, beti gaude besten eskutan, besten mentetan. Hain zuzen hori da Orreagan aldatzen dena. Euskaldunak erabakitzen dute gu gara beste edozein bezala. Eta hemendik aurrera izango dugu gure estatu propioa, gure defentsarako eta gure konbibentziarako. Nola baita esateagatik, nik esango nuken, hori dela la mayoría de edad. Ordura arte, herri bat, hortik aurrera, sujeto politikoa. Hori da Orreagaren irakurketa politikoan ere duzen, ez? Baldintzak hor dute, Iruña hor dago, eta hortik aurrera, Iruñeko erresuma, gero, Nafarroa bihurtuko dena, eta gure herriari izaera politikoa eta mundu mailan independentzia estatu bat eman ziona. Ez zin dugu onartu olako papera. Hain zuzen esaten denean, euskaldunak ez, musulmanak izan ziren Orreagan. Ez, euskaldunak bai, baina herria, hartzai batzuk, beti balore gutxiago. Beti bisibilitate hori gutxiagotu, mespreziatu, beti baloreak kendu. Arrotasun punto bat behar dugu, autoestima behar dugu, eta jakin behar dugu historian gu izan garela, eta Europako olako emperadorea gu gainditu genuela. Indarra, presentzia, herri potente bat genuelako. Mila esker. Kalderarik edo...